Asteartero bezala Areto futbolaren eguna da. Eta gaurkoan benetazko futbola taldea dugu gurekin, beraiekin ibiliko gara solasian, haien beharren inguruan, haien kirolaren inguruan eta haien historiaren inguruan. Oso talde gaztea da, duela gutxi sortu ziren, duela 3 urte sortu zinietela, eta lagun talde bat zineten, lehenik eta behin, agurtuko zaituztet, nire eskubian Mikel dago. Mikel, kaixo? Kaixo. Zuzera pixka bat hombre orkesta, ez da, taldean? Bai, pixka bat. Presidente, jokalari, danetarik, ez da? Danetarik, pixka bat. Danetarik. Eta nire ezkerretan porteroa dut, Simon, kaixo, Simon? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, esan bezala lagun taldea zineten, Trinian ibiltzen zineten jokatzen, eta egun batean esan zenuten naizue, talde egingo dugu, ez da? Nola sortu zen benetazko futbola taldea? Hori da, bai, hasinean laguntaldea izaten, baina gaur egun baita ere laguntalde bat gera, horrek ez du asko aldatu. Baina hasieran elkartzen ginean, bizitza oso Trin jokatu dugu auzoan, gure kantxa izan da beti, eta bertan aritu zen bizitza osoan zehar, baina gu biok eta gure talde osoa futbolamekan ibili izan gara bizitza osoa. Eta ja adin bat iristen aizela, esan genuen, futbolameka igual handitxo gatzen zegoia dagoeneko, eta hoxe juntatzen ginean astelehenero Trinitate plazan patxanga botatzeko gure artean, eta horrela ibili ginen 2 urtez, eta azkenean esan aizude, eta zeuze konpetitzen dugu gure artean. Eta hola jaio esan benetazko futbola, eta juntau ginean ez bakarrik Aldezarrekoa, baitaren Groseko, Egiako eta Antigoko jendea denak ezagunak, betianik bizitza osoan ezagutu izan geana. Eta erabaki genuen talde bat sortzea, eta hala zinean orain dela 4 urte ja, ez, Mikel? 4. denboraldia, eta oso ondo egia bintzat. Baina pentsatzen dut lan handiarekin, talde bat sortzea, azkenan eta autogestio bat eukitzea, auzoan ere ez ditugu zakagu zelaik, entrenatzeko bai arazoa ditugu, baina Aldezarrekoak zeate. Bai, gehienak hori Antiguoko 4 daude orain aurten, uste 4 o 5, baina oso ondo gabiltza, baina hori behar dugun parte bat da, Aldezarrean zoze gehiago egitea eta kirolari bai bultza bat ematea. Bai, Aldezarrak zoritxarrez azken urtetan izan du turistifikazio ondila, eta pentsatzen dut bertan bizizaretenok asko pairatu behar dezutela guztia, ez da? Bai, horrekin azkenean guk futbolari buruz ibiltzen gara, eta naguna gazteak edo ateratzea pixka bat eta bernetatik, edo ez dago gauza gehiago ere ez da Aldezarrean, baina kirolaren eskusarekin, azkenean pixka Aldezarreko jendea bai gurekin pixka igotzea eta futbol zelai aukeratu egu, baina kirol gehiago daude ere. Bai, eta turismoaren asunto batik ez dakarri kirolaren inguruan, baizik eta gure auzoa izugarri aldatu egin da azkeneko urteetan, eta gazte askoren beharraren etxetikan alde egin nahi dugula, beste auzo batzutara juten ari gara, turismoagatik eta prezioak izugarria zirelako eta hemendikan aldin behar dugu. Bai. Tira, zuena bezalako ekimenekin behintzat, auzoan gelditzeko aukera badauka zuen olabait, badakit Aldezarrean ez duzutela zelairik, egia da orain zelai bat egin dela, peskaderia eraikinean, eta ari zaretela nolabait saiatzen bertan sartzeko, ez da? Bai, azkenan urte bat darama, denbora gehiago darama, baina hutsa, erabiltzen dute horixe ikastolakoek patio bezala eta soinketa egiteko eta gero multikirolak egiteko, baina guna sartu muturra pixka bat ere Aldezarrean sustatzeko pixka bat kirola edo gauza gehiago. Herri kirol talde bat dago bai Aldezarrean, denetariago pixka, baina gu futbolen gaude zentratuta. Izan ere, orain, nahiz eta Pio Barojan jokatzen duzuten, ez duzute bertan entrenatzen beste leku batera, beste kantxa batera zoazte, ez da? Hori da, bai, ekintzen entrenatzen dugu, dela beste instituto pribatu bat, eta bertara joan behar gara entrenatzea, Trini zelai oso txikia delako, eta ez ditu neurriak federazioetan betetzen eta partida jokatzeko, pixkat ez du gabiltza, orduan entrenatzeko aukera bat dugu, baina neurriak direla eta gero baita ere ez dela aire librean dagoela, azkenan ekintzako zelai horien dagoela estalduta eta neurriak dira asko zerantzikoak kompetizioaren inguruan, horregatik ekintzara joan behar gera, juten gara pare bat astean behin, eta pago egin behar dugu eta merkea ez da, desde logo, baina azkenan entrenatzeko behar duguna.
Aipatu duzu orain diruaren kontua, talde autogestionatua zehazte, badakit datorren urteari begira badagoela babesle bat, baina gaur egun arte apenas ez duzute babesle laguntzarik eduki, eta dena zuek ordaindu behar izan duzu, eta noski kantxek dirua kostatzen dute, eta badira beste gazte batzuk ere egin behar direnak. Azkenean da entrenamendua gehitio barojako ez da, baina gero ekipazio guztiak, mutualidadea, denak gure artean gestionatzen dugu, baina bai dela hurrengo urtean lortzeko pixka bat, Alde Zaharra izango gehan bezala hurrengo urtean instituzio bezala, pixka bat Alde Zaharreko tabernak eta auzoan ere pixka bat sartzea. Bai, esan duzu datorren urteari begira ere izen aldatu behar diozutela. Benetazko futbolaren sorrera hori ere jakineko nuke ondikan datorren, ez eta datorren urtean izena aldatuko duzuen Alde Zaharra izango zeraten, baina... Izan zen broma bezalako bat edola, ez genekin izena ze jarri hasi ginean taldea sortzen, eta atera zen biren artean Benetazko, Benetazko. Eta orain ja etxeko izena jarri nahi dezula, ez da? Alde Zaharrarena. Hoxe, bateratu egin egea Alde Zaharreko klubarekin, eta hoxe, klubaren izen bat jarraitzearen baitare, gu baitare klubak geha, baina, zuk esan dezun bezala lagun taldeko klubak geha baitare, eta gauza asko eraman behar dira aurrera, ez bakarrik fitxak, ez bakarrik zelaiak, polideportiboak, baitare, arbitroen asuntu guztia, txartel guztia, gastu pila bat dare, eta hoxe, azkenean beste klub bat etortzea gu gana eta gu hartzea, beraien izena jokatzeko baita ere, orduan, gauza asko sartzen dira horretan, eta hoxe, hori da gure hurren urteko intentzia. Beste klub batek gu xurgatzea, hola bezala esango genuke. Bai, eta hondik gainera aukera asko emango dizkizu, ez da? Arrobia sortzekoaren adibidez, orain arte talde bakarra izan zarete, baina badakit arrobia ere sortu nahi duzutela, nolabaiteko jarraipena izan dezan talde honek. Ez da izan bakarrikan lagun talde bat elkartzen dena, eta hemendik urte batzutara, edadia etortzen denean ja, bakoitza betxa jungo da, eta bintzat jarraipen bat eduki dezan, ez da? Alde Zaharrean intentzioa bintzat hori, hain bretxa eginda dagoen momentutik, intentzioa da Alde Zaharrean mugimendua sortzea, baina gazteak etortzen dien momentuan, gazteagoak, etortzen badira, bai dela intentzioa pixka bat, taldea jarraitzea Alde Zaharra bezala, Alde Zaharra bakarrik pelota eta saskibaloi dauka, eta orduan bai dela futbol sala bat sartu, eta gazteak eta horixe baten formakuntzak eman, edo ez da ikusten hainbeste futbol sala ere ez da Gipuzkoan mailan badago, baina bai da gehiago Tolosa, badakite ere Pasaian eta dena badagola, baina hemen fuerte hola Altza, baina Antiguoko, baina Altza zegoen hola fuerte lehen Inter, baina bestela. Egia da, azkenengo urteetan areto futbolak hartu izan duela nolabaiteko indar hori, ez da? Talde asko sortu zineten garai horretan, pandemia pasata, eta, gazte asko ere interesatu dira kirol honekin. Baina, desde luego ametxe handia izango litzatekela, ez? Gu sortu geha ezer ezetik, simplemente gu jokatzeko intentzio genolako eta hori nahi genuen egin. Eta, pixkanaka badirudi baitare hori proposatzen nahi zaigutela. Eta, zinak gaur egun, futbol amek izugarrizko tiroia du eta ez dugu horrekin konpetitu nahi ez daren, ni mucho menos, ez? Baina, aukera hori behintzat izateko, polita izan izateke, bertako Alde Zaharreko jendiak, hau existitzen dela baitela, aukera hau existitzen dela baitare, eta zergatik ez, probatzearren ez. Eta hoxe, pixkatxo bat hori da gure intentzioa, gu hementxe gaude, horretan ibiltzen gara, eta sortzeko aukera balin badago horrelako arrobi bat, ametxe handia izango litzake. Eta ez hori bakarrik hasierako horretara bueltatuta komentatu dugu nola Alde Zaharra asko aldatu den, turistifikatu den asko, eta, zuek esan duzu, auzoko jende asko ere ihes egin duela Alde Zaharretik. Orduan, nolabait ere, auzo sentimendu hori sustatzeko adibidez, Altza aipatu duzu, eta Altzan adibidez taldeak, areto futbolaren taldeak sortu du nolabaiteko ezakitan nahitasun hori ez da, auzokideen artean, eta, zuen ere izan leike horrelako zerbait. Intentzioa hori da, azkenean ez da Altzari kopiatu ez da ezer, baina bai dela beraiek egin duten mugimendu hori asko gustatzen zaigula eta intentzioa oso polita dela. Bai, elkarrekin hasi zineten, oker ez banago, denboraldi berean, eta, igoerak ere izan dira, bai Altzak eta baita zuek ere lortu dituzute, mailak igotzea, orain lehenengo mailan zaudete, eta Altzaren kontra gainera jokatu zenuten azkenengo partia, 8-4 hasi zineten galtzen, eta Kriston remonta da egin zenuten,
Eta 6-5 bukatu zen partidua, nola izan zen azkenengo partidu hori? Oso gaizki hasi ginen, 0-4 eta 11 minutu falta zianean, pues, bai, hasi zitzaizkigula gure bai golak sartzen, bai, pixkat atzea zian eta dena, baina oso partido, ikusteko oso partido polita. Gaina bi ekipo zerotik hasten dianak eta idiana sortzen oso polita. Eta, bueno, maila igotzearena ere, pentsatzen dut azkenengo urtean, egia da azkenengo urtean igo zinetela bulegotan, baina nara eta guztiz ere igo zineten. Eta orain oso kategoria politan zaudete, asentatzeko eta hobetzeko, ez da, Simon? Bai, gu hasi ginean gure intentzia jokatzea zen, ondo pasatzea zen, entrenatzea gabe izan geha gainera urte guzti hauetan, eta guk ondo pasala nahi genuen, noski baita ere iristen zea eta konpetitu nahi zu, irabazi nahi zu, por supuesto baietz, baina ezan gure helburu nagusia, ez da? Eta azkenean lau urtetan bi kategoria egoitugu, lehenengo mailan igo geha, eta urtero egon geha pentsatzen, igo nahiko dugu, zertago igo nahi ez? Eta azkenean pentsatzen genuen lehenengo maila guretzako oso zaila izango zala, azkenean hortxe gare, laugarren, denboraldi erdia pasada, ikan partidu asko gehatzen dira, baina egia esan irrekonozibles, osea, itzel gaude. Askok, zuen jarraitzaile askok esango dute, bueno, mendik aurrera ja Euskal Liga, ez dakit horrelako mugila batan sartu nahiko zenuketen, ala ez, Mikel? Oaingoz ez, behintzat naheguna hori asentatu pixka ekipoa, bai urren urtean alde zarra izan bargala eta dena, sartu pixka, bai jendea etortzea ikustea, porque Pio Barojan jolastegunean ordutegia oso limitatu da, eta 3 jolastegu, jendea ez da etorre ere ez da ikustea hor, baina, bueno, lortzen bagenuke bretxan jolastea eta hori, pues igual ikusiko zen. Bigarren talde bat ateatzeko asmoa berez bago, baina hori inbar da, osea, lan asko dago hortik. Aipatu duzue, duela gutxi arte entrenatzailerik gabe ibili zaretela, nola kudeatzen da talde bat entrenatzailerik gabe? Orain bakit baduzutela bat, baina... Indegu, azkenean dene jolastu dugu futbolean, bai gehienak futbol amaikatik gatozela, nik egin nune Zumarragan futbol sala horrik hasi nun, eta bueno, azkenean pixka bakoitza jartzen, ondo gabiltza, bi urteetan igo geha, baina igo geha beti ez gu igo gehalako, tokiak zaudelako eta dena, eta uste genuen guretzako asko izango zela saltoa, eta azkenean pixkanaka oso ondo ibili geha. Aurten hasi geha entrenatzen lehenengo urtea, beste urteetan ez genuen entrenatzen, bakarri partiotara gindatzen, eta uste genuen saltoa lehenengo mailara bastante ondia izango zela eta dena, baina, bueno, luzea bain di denboraldia, baina laugarren gaude. Entrenatzaile gabe, notatzen da diferentzia, etorri da lagun bat entrenatzeko prest eta dena. Nola dizena, berak? Imanol. Eta esate dizut, notatzen da pila bat, momentuan ja esplikatzen dizunean gauza bat, eskertzen duzu pila bat, gauzak gaizki datozenean, zaila da, bai taldea ondo giro polit bat egotea. Alde psikologiko hori da. Bai. Kontentu orduan. Hala eta guztiz ere, badakit entrenatzaileak lortzeko arazoak dituztela talde asko. Ez omen dago entrenatzaile askorik, ez da, Simon? Bai, azken finean, Mikel kontatzen zuena pixka, gu laguntaldea gara. Bizitzasoa ezagutzen gara bizitza osoan zehar, partekatu ditugu momentu pilo bat, orduan taldeak kudeatzeko ez dugu inoiz arazorik izan ez dara. Eta oso ondo eramaten gehanez, gero beti goazio zehartzera edo afari ekendeo. Hoxe. Errugbian bezala. Hori eta ez dugu inoiz arazorik izan, gainea taldean ego handirik ere ez dago, hasik ez zentzurretan oso ondo eraman izan gara beti. Eta taldeak entrenatzea lortzeko egia arazo handiak izan ditugula, ez dakit gure kasoa izango den bakarrikan, egia guk ez dugula inoiz desirarik izan, gu lagun taldea ginen ez futbol aretan ibiltzeko idilarik ez dugu ez dara. Baina, bizitza osoa fullan ibili gara eta gainea ez gara gaizki ibili, talde majoa dugu. Eta orduan, gure harridurako irabazen dugu. Eta egotzen geha eta hortxe gaude, eta hoxe guain entrenatzailearekin badirudi ze lagunduko digula behintzat, kaso egiten mali bago behintzat, baina ez dakit zen izango da beste taldeen situazioa zentzunetan, baina guretzako ez da bat ere erresa izan, porque gaina da titulo espezifikoa, futbol aretoko titulua behar duzu, orduan nik ez futbol amaikekoa badaka titulua, baina ez da nahikoa, behar duzu futbol aretoko espezialitatea. Orduan, gure kasuan ez da bat ere erraxa izan, porque aurten hasieran komentatu zen federazioak bai ala bai entrenatzailea behar genula, eta beste basantziak egongo zirela, eta kostatu zaigu pilo bat aurkitzea pertsona batek titulu hau duena. Orduan ez dakitzen izan besten taldeen situazioa, baina gurea ez da bat ere erraxa izan, denboraldi erdian lortu dugu entrenatzailea.
Así que... Ez da xamurra. Ez da. Tira, animatu beharko dugu, orain ikusten ari den hori, sartzeko horrelako moida batian, ez da? Esan nahi dut, entrenatzaileak behar baldin badira, azkenean oso kirol polita da, ez da futbol amaikaren iguala, naiz eta askok hala pentsatzen duten, oso ezberdina da, eta badu beste giro bat ere. Kantxan eta sartzen zarenean, areto futbolak badu beste magia moduko bat, ez da, Mikel? Bai, azkenean txikiagoa da, kudeatzeko bai errexeagoa da, baina gero bere salbuespenak ere baditu. Guk entrenatzailearen azkenean lortzen dugunean momentuan, bai ikusten dugula aldezula asko aldatu edo ez, baina notatzen zaio da beste, da kiroldegi baten, ez da zela ireki baten, txarra egiten du momentuan eta dena ez da berdina, zaude itxita toki baten, jende asko torre daiteke, ikusteko bai tiro gehiago daude, mugimendu gehiago dago, oso polita, berez, neri deitu itezian, ja futbol amaikatik etorri nintzanean, eta ikusten unean training jolasten nahi ziala launak, aurrea bota genuen taldea, baina hasieran bai kostatu zitzaigula. Denak beste momentu baten gaude, baina ondo bukatu, berez, oso ondo goaz. Hau guztia gainera familiarekin nolabait kudeatu berda, ezta? Familia, lana, ez dakit baten batek ere ikasketak egingo dituen, nola eramaten da hori guztia, orain ja entrenatzen hasi zareten momentu honetan? Bueno, guk gehien ikasketa baino gehiago dena lanian gaude. Orduan gestioa desberdina da, entrenatzeko beti ez gaude nahiko eta beti beste lagun batzuk datoze taldekoak ez dianak eta hola egiten dugu beti eta azkenan 10 izaten lortzen dugu eta gero asteburutan normalian jendia badegu, baten, igual 6-7 agertzen geha, baina generalian jendia izaten geha, nahiko gaude partidua aurrera atatzeko. Eta, moldatzen geha, denok gaude lanean, azkenan gure lehentasuna ez da futbola, baizik eta gure lana, gure familia, gure laguna, guretzako hobi bat da, baina alare egiten dugu, eta azkenan 4 urte izan dira, gora berekin, baina aurrera atea dugu, eta gaur egun ikuste inoiz baino beto. Horten bai notatzen dela diferentzia hori lehenengo mailan ondo gabiltza gaina eta talde polit bat indugu Mandragora Antiguoko beste 3. mailako talde bat desagertu da eta hartu ditugu 4-5 ezagutze ditu gana dena Luberritik etorri ga eta bai indegula giro polita eta jendea gaina konpromezu altu bat hartu da aurten. Hori bai notatu dela taldean, uste beste 3 urtetan ez dugula konbokatoria bat inoiz egin. Beti izan da, nik ezin dut lan aukat, eta urten gertatu dira konbokatoria batzuk, ez du inorrek txarrera hartzen, baina hori, bai aurten izan da pixka bat. Zaget, uste genuen salto handiagia izango zela, ez bakarrik talde honak egongo zielako edo ez, guk kudeatzeko bai partiotara juteko eta dena, baina oso ondo gabiltza. Giro polita sartuko duzu, hortaz ziur nago gainera, eta esan duzu, hainbat eta hainbat lagun datozela entrenamenduetara, hor ere arrobia izango duzu, ez da? Azkenean da, denek nahi dute kirol puntu bat egin, baina taldea azkenean ezin dezu ere ez dago pertsona egin, eta bai orain lanarekin eta dena ezin dugunean entrenatu, jendea prest dago futbol partioa jolasteko, entrena pixka bat egiteko, ere ez da ditugu egiten hemen entrena teknikoak, partidoa jolastegu eta zehoz entrenatzegu, baina gutxi gehiago, eta orduan jendea prest dago etortzeko beti. Kirola beti da ona, eta behin edade bat pasata ja, lanan eta astentzaren edade horiekin ja, egin behar da kirol pila gainera, alik eta gazten heltzeko ez da, zartzarora ez dute ustala. Hoxe, beraientzako, hola da, guretzako, ja entrenamendua dira, kompetiziora begira, noski beti guretzako baita ere entretenimendua dela eta ondo pasatzen gehala, baina beraiek horretara datoz baita ere, azkenan esaten dugu aizu falta izkigu 2, 1, 3, eta beti dago jendia lagun asko ditugu, eta beraientzako da patxen gabal lagunekin botatzea bezala, eta guri favore bat ditu ingute eta gaina ondo pasatzeu, hasi que, primeran. Aste bukaeran ez da ligarik egon, inauteriak zirela eta deskantxo, orain Antiguoko datorkizue, ez dakit nola ikusten duzuten datorren partidu hori? Ondo, idan irazin zan, baina bakegu partidu bat ere asko aldatzen dela, baina gaina Donostin bertan da, ostiral baten jolaste dute, ez baute aldatzen, guretzako bai laneako eta dena ostiral gauetan guretzako oso ondo dago, eta nik uste iraz ezakegula.
Non daude klabeak partidu hori irabazteko? Bueno, gu klabe asko ez dakizkigu, gu gurera bai atatzen gara beti, eta esaten dugu bezala gu partidu guztiak irabazi ditzakegu eta partidu guztiak galdu ditzakegu baita ere. Orduan, bueno, asteburu situazio desberdin bat dugu, eta atatzen da egunarekin, eta, bueno, klaben asunto horregatik igual entrenatzea ondo datorkigu, porque klabeak ez dakizkigu ondo, gu atatzen gara jokatzea, eta gertatzen dana, gertatuko da. Zuk, Mikel, klaberen bat? Klabe, berez ondo jolastea, atzean ondo ibiltzea, gure garrantzi gehiena da, atzean ondo ibili, eta kontrekin, azkenean kalidade asko dago taldean, baina jakin behar duguna ondo da, ondo defenditzen. Notatzen da asko diferentzia, ondo defenditzen dugu momentuan, guko aukerak eukiko ditugula goian. Bueno, pikerik izango duzu, ez da? Donostiako taldea izan da, pentsatzen dut, pike apurtxo bat gehiago, ala ez? Antiguakoekin da lehenen urtea jolaste eguna eta kointzitu eguna. Pike sanoa da altza. Eta horregatik bai izan zela... Aurreko asteko ardun, duela astekoa, hortan kontent bukatuko zenuten, ez da? Oso pozik. Dia lehiozu besarkada berdin. Beak ez dakit, baina giroa oso polita izan zen bien artean, ez zen bronkarik egon ez da ezer, ezagutzen gala lehen urtean etzan beraien aurka, hain dela bi ez genuen jolastu, beraik igozialako bigarren maila eta guk hirugarren mailan jarraitu genuen. Baina bestela beraien aurka beti izan da partio oso polita. Baita, eta ze polita gainera esaten duzu hau, normalki Jan-Pierre Arokaren egoten da mahai hontan eserita, saio aurkezten, gaurkoan ezarri atzekan ondo, eta ni nago bere ordez, baina berak beti esaten du giro polit hori, kiroltasun hori oso beharrezkoa dela. Gainera kontutan hartuta, areto futbolan zoritxarrez, hainbat arbitroarekin egon diren liskarra kontutan hartuta. Eta nik uste dut, saioarekin bukatzeko mezu hori bidali behar dugula. Arbitroak hor daudela, arbitroak behar ditugula partiduak egon daitezen, eta azkenean joko bat dela ondo pasatzeko, zuek egiten duten bezala eta egiten duzuten bezala, eta mezu hori nik uste bidali behar dugula, ez da, Simon? Bai da. Hoxe, kopera kondatzen zuna altzarekin gaia tradizioa da, urte guztietan jokatzeko beraien aurka, eta guretzako ja laguna dira, kantxan laguna dira, eta beti ondo pasatzen noski ematen gehala, noski irazteak golaz bitaldeak, biak irazi nahi dugu, por supuesto, baina gero beti kantxan gatzen da. Eta arbitroen inguruan, hoxe, komentatzen ega, futbol aretoan orain txertan sustatzen nahi dan gauza bat da baita ere, normalean futbol amaikan ibiltzen dira gazteenak, tiroi handia dolako futbol amaikan gu hola izan gara baita ere, baina hoxe arbitroak behar ditugu eta arbitroak noski konfunditzen dira baita ere, eta arbitroak ikasi behar dute baita ere, gu bezala, beraien tratua, hobeto tratatu behar diegu, beraiek guri hobeto tratatu behar digute baita ere, bietako gauza bat da, baina azkenan arbitroak behar ditugu konpetizioa egon alizateko. Así que, por supuesto, arbitroa errespetu behar dugu, baita beste futbol taldekoa baita ere, entrenatzaileak, guri beti asko gustu bizen zen bat, altzan beti jende morda dator, familia guztia dator, bai beraien parejak, semiak, aitona, amonak, eta guri etorren zezkigu, hirukatik guztia, ez? Eta hori beti kriston inbidia eman digu, ez? Azkenan hori da sustatu nahi duguna, ez? Osea, kirol garbi bat, sanoa, pike sanoa komentatzen egan altzarekin adibidez daukaguna, eta azkenan arbitroak behar ditugu baita ere, orduan bereiek ikasi behar dute, guk ikasi behar dugu, beti errespetu handiakin, eta aurrea, por supuesto, bestela ezin izango dugu futbola aretoan ibili. Bai, eta askotan gainera gertatzen da, ez bakarrikan areto futbolean, beste hainbat kiroletan deshumanizatzen dugula arbitroa, ez da. Eta haiek ere pertsonak dira, badute familia bat, eta zuek bezala asko egiten dute komplementu bat bezala, ez da behaien eguneroko lana, eta hori ere garrantzitsua da. Azkenean futbol zela funtzionatzen du arbitroa daudelako. Gipuzkoako federazioa dago eta dena, baina arbitroak azkenean errespetatu behar dira, beraien lana da, bakigu nahitaz ez dutela ezer egiten, ez baute ondo arbitratu gurekin ez da inoiz egon ere pike bat egoten da, baina ez diogu, bakigu zer dan, denak gatoz futbol ontzetik, bakigu zer dan arbitroat izatea bai, arbitratzea ez da erresa, pertsona bat amarren aurka izan arbitratzen, respetu dauki behar da, beti, bai arbitroa izan, ekipo igual du, baina gurekin beti gu ondo ibili gara. Bastante genekan gu taldearekin, ez dakau. Aizu, egon naiz pixka bat kuskuseatzen interneten bidez ikuset, ez dakazutela oraindik sare sozialik, hortan agian lantxo bat egiteko daukazu, ez da? Onbe orkestari esango diot, ez da, Mikel? Benetazko azkenean sortu genuen momentuan esan genuen, ez genula ere ez da
pues guk bere momentuan konfinamendu baino lehen Alde Zaharrean eta genuen futbol 11ko talde bat. Eta hor bai hasi ginela ondo, azkenean babeslea genituen, ez dakiz zer. Baina aurten izan da hori, azkenean nola futbol sala talde txikiagoa den, ez genuen ere ez da asumitzen genuen gastua eta aurrera bota genuen, eta baina orain ikusita Alde Zaharra izango gala, sustatu nahigula Alde Zaharrean bai pixka bat kirola, ez dakiz zer, bakitu horren urtean pixka bat mugitzen hasi beharko gala. Ez dela izan behar bakar partibak eta entrenak. Baina, bueno, talde polita dagoela hori egiteko arazoi gabe. Eta gainera, pixka bat sortzeko zuko aipatzen zenuen hori ez da, auzoko talde bat, afizio bezala, egunero jungo dena zuek ikustera, hortarako ere oso baliagarriak dira sareak. Bai, gaur egun badakigu ze garrantzitsua diren sare sozialak zentzorretan komunikatzeko eta jendia pendiente egoteko. Nik zentzorretan asko ezin dut komentatu ez dara, porque nila pertsonalki ez dut sare sozialak ez dara, ordu ni naiz aproposena hortako ez dara. Baina bai, Mikelek diona, azkenean hurren urtean beste mobide bat izango da, platozinantza gehiago, beste izen batekin. Suerte balin badugu baita ere Alde Zaharrean entrenatzeko aukera dugun behintzat. Orduan, zehose handitu behar da gure perspektiba, así que desde luego beharko. Bukatzeko, azkenengo mezu bat, ez dakit alkateari edo, kirol delegatuari behintzat mezuren bat edo behar baldin baduzute patrozinatzailearen bat, pentsatzen dut baietz, pixka bat animoren bat, hasiko nahi zurekin, Mikel? Azkenean Alde Zaharrean errestasuna baitugu, tabernak eta beti egon dira laguntzeko prest, esan dizu futbol 11ko taldea atea genunean, notatu zen, Alde Zaharreko taberna, baina gero konfinamendu etorri zen, tabernek asko sufritu zuten, eta orduan bai desagertu ginela futbol 11ko talde hori, baina gero notatu eguna, ja hurren urterako bat itxitago kamisetak egiteko, zein da? Guaitara taberna, Kosti plaza berrian dagoen tokia, justo. Eta berez, bakigu taberna gehietara mugitzen hasten bagea, ez egula arazorik eukiko taberna gehienetan ezaguna geha, Alde Zaharrean izan geha bizitza guztia, eta nik uste garrantzi gehiena Alde Zaharreko taldeak fuerte goteko bretxa dela. Bai zelaia entrenatzeko, jolasteko bakite eukiko ditugula arazoa, zeba neurriak ez dakit nola biltzan, baina ja guke ez gutea ekintzaraino gastua pribatu baten egitea edo publiko baten egitea bai gastua diferentea da, eta nik usteet paretako hain esan dituzte berritu behar dituztela, ez dakiz ero, igual pixkanaka Alde Zaharrean sortu ezakegu zoze polita ere. Simon, azkenengo eskari bat? Hoxe, Mikel komentatu guna, azkenean gure behar handiena ea toki bat aurkitu ezakegun polideportiboan, badirudi aurrek urtean hasi zian horixeko multikirol taldeak bertan sartzen, gutxinaka badirudi saskibalaiak ere bere espazioa izango duela, beste erabateko aktibitateak badira baita ere. Orduan, ea aukera dugun baita ere gu pixkanaka bertan sartzeko aukera izatea, eta hori da gure gogoak eta gure desira bertan azkenan auzoko gauza bat izatea ez bakarrik guria, baizik eta auzoarekin baita ere konpetitzean azkenan pribatua da gauza bat, baina publikoaren perspektiba asko ez zabala da, orduan publikoa geroz eta kirol mota eta jende gehiago bezargatu hobeto ez. Así que hori izango litzateke gure desira. Zorionak orain arte egin duzuten lan guztiagatik, zorionak egingo duzutenagatik ere, badakit lan handia dagoela tartean, eta onena opa dizuegu Teledonostitik, eta datorren urtean ja izen berriarekin zaudetenean, hauxe da zuen etxea, zatozten nahi duzutenean. Mila esker, eskerrik asko. Eta animo, datorren astean Antiguokoren kontra, ea sorta daukazuen. Eskerrik asko. Mila esker bideri. Zuei, eskerrik asko. Eta esan bezala, aste bukaera honetan ez dugu ligarik eduki, beraz, ez dugu emaitzarik emateko, datorren astean berriz ere bueltan egongo gara, espero Janpierrekin ahotsa zuzenduta eukitzea, eta ea datorren astean berarekin beste talder bat ekartzen dugun, eta beti bezala areto futbola jartzen dugun, puntxa-puntxan Teledonostin. Hurrengora arte, izan ongi.